Arraroa ez? Gaude, jokin. Atxaldeon, ongi etorriak aurtengo laxoa finalera. Denek dakigun bezala Oizbe alde batetik eta Doneste betiti bestetik. Aurkezpen ofiziala izango da, Tiburtzio hizketan ari da. Oizbe herriko taldea, talde gaztea. Txapel asko irabazi dituzte gaztetan, eta hau da izango da beraien lehendabiziko finala. Bi anaiak motzak izango dira, bi anaiak, Donosteko bi anaiak. Epaile jaunak. Arratsaldeon, bai. Ikusten duzuen bezala, epaien artean izanen dugu 3 herriko epaiak, alikta neutroa izateko, bai Arraiozkoa, Iruritakoa eta Oizkoak. Sakea urdin ematen duenez, bai, sakea Donestebek izango du. Ez, sakea Oizkoak doa sakera, orduan gorri atera da. Hori da. Espero ezagun jokin, xaxariak lan gutxi izatea, partidak polemikarik ez izatea, epaileek berein lana ongi egitea, eta alik eta partida orekatuena izatea. Bai, batzutan pilota batzuk ez direna errexak, baina jokalari bezala saiatu gara plaza gizonak izaten, eta epailearen erabakiak errespetatzen. Aurreko semifinaletan, hemen oitzen izan ziren olako tanto batzuk igual eztabaidara ematen zutenak, baina ikusi genuen beraien jokamoldea, bai, Oiztarrena eta Arraioztarrena bikaina izan zela, eta errespetu handikoa. Hola behar izaten da bai, eta hola eskertuko dugu izatea. Sakean xuban probarako izango da, honek handikan ez du jokoan eraginik izango. Hoxe, eta ikusten aldugu, urtero bezala, final handia izaten da, zona aldean, eta plaza gainezka bete egin da. Finalaren egun honetan eta gitara honetan izan da bisita gidatu bat, ordu bat lehenago, eta 50 lagun izena eman dute. Orduan, bai ikusten da laixoaren final honek, eta laixoaren egun honek daukan oi hartzuna. Hasten da partidua, gatzi jokutarako, xexarek erranduen bezala, jendearen txalo artean, xuban sakean, ikusiko dugu errestoan Mitxeo nola manejatzen den, sake asko bere dengana izango dilako. Vale, eta lehenbizikoa, Arraia hor, 10 erdi inguruan, pelotak bote bat eman du zelai barruan, beraz txarra ezin da izan, eta atera den tokitik, marra izango da, marra gorria, Alberto Xaxare jarri duen bezala. Hor errepikapenan ikusten dugu, nola pelotak bote bat eman duen, eta zuzenean kanpora joan denez. Arraia, gero azalduko dugu pixka bat jokineketanik Arraia zertan datzen. Bigarren sakea. Falta pilotak kanpoan eman duelako. Lehenbizko botea, ikusiko dugun bezala, bai kanpoan mandu botea, eta horrek 15a, lehenbiziko 15a, partidako lehenbiziko 15a jokin. 15 eta huts, Doneste Bernal, hor ikusi dugu nolako teto igo den eskaleretara, baina ardurako tantoa txarra zen. Pareta. Luze eta...
tanto Donesten alde, mandute. Bai, hor marra xuri bat bada Bai. gibelek aldean, eta Jendeak- badirudi barruan eman duela, bai. jo duela. Jendeak ez dago ikusten utzi, baina Hoxen. Eta ikus dezakeguren lado den kokatuak David eta Koteto biek hartzen dutela beraien ezker aldea, eta gero kuartoak ere daude modu, ez daude parean. Oso ondo, noi? pasa! Pasa, Pelotak bi bote eman ditu eta botilloko marra gainditu duenez, tanto zuzena Doneste berentzat. hori da, hori ikusten dezakezu botarriaren marra xuri hori. Eta, bueno, laxoaren burua da, bai errestoan edo sakean saiatu ez arerioak gainetik edo azpitik pasatzen. Hori da, Hori da. bi bote eman eta gero kantxaren ertza, beste aldeareko ertza iristea. Eta orain gertatu dena da, nola talde batek hasieran marra egin duen, eta beste taldeak 40 duen, sake Hori da. aldaketa izango da, eta kasu honetan marra gorria markatzen du, probarako zen, ez du, Hori da. Xexarek ez du ni arrei esan. Eta orain jokin, 10 erdian dago marra, pelotak bi bote eman eta gero, 10 erditik ezker aldera pasako balitz, oizko endako izango zen tantoa, Hori da. eta alderantziz Doneste Bernaldi. Hori da, izango litzake martarriaren parean lerro bat eta saiatu barzaren xuriak Donestekoak hori ez gainditzen, eta besteak bai. Bale, kasu honetan ikusi duzuenez nola markitu Markelek. zuen marrak, orduan Koteto derrigortua zagoen pelota ematera, eman du eta kanpora bota du. Hori Orduan da. ez dute gainditu marra, eta tantoa izan da Oiztarrentzat. Oiztarren Horixe. lehenbizio 15, 45, beste bi aukera izango ditu Doneste jokoa erdiesteko. Egin alizateko. Kontatzen delako tenisan bezala, ez dugu esan, baina tenisan bezala kontatzen da. Sakea, Hemen ikusten dugun bezala, ba hori, laxoak daukan bere isitasuna marrak dire. Orduan, zu saiatu barzara arerio gainditikan edo azpitikan gainditzen, eta hor gertatzen dena da batzutan biderdian gelditzen dutela pilota. Orduan pilota gelditzen den tokian, txatxariak ikusten duzuen bezala marra bat paratu du, 6aren parean, eta marra jokatzeko edo 15 jokatzeko beti egiten da aldaketa bat. Marra hau 6an dagola, ba errexago izango dela, Doneste beharrantzat, eremu txikiagoa dutelako gainditzen. Hau ulertzen dut xuban gibelera sakatuko duela, eta saiatuko da. konsideratzen aldugu Oiztarren bentaja hori dela. Sakea beraiena dutela, eta Xubane jokatzen alduela pelota nora bota, Hori da. marra gero gainditu ahal izateko, baina Donesteben alde dena da, espazio txikiago dutela. Hori. Ikusiko da orain zer Saka egiten duen gibelerat, txapa alde izan du, baina bueno. Eta ez da iritsi marrara, hor bote bat eman du eta 12 inguruan, 14 inguruan kanpora atera da, Hori orduan da. ez du 6a pasatu, eta tantoa lehen jokoa, lehen jokoa kasu honetan hori da, Doneste Hori da. alde, Doneste bat, eta Oizek, latxoan erraten duen bezala, esperantza. Hori da. 0, baina esperantzakin. eta ongi izan duzun bezala tenisen da 15, 30, 40 eta jokoa. Eta da 9 jokotara laixoa partida, orduan, 1-0. Sakea, Kanpora. kanpora joan da, Oizen ikusten duzun bezala, oizen sakea zabalerarat da eta saiatu hor xokoan hartaka horretan sartzen, eta horrek dauzkan arriskoak da batzutan, pareta berdean jotzea eta kanporatzea, hori da sakea. igual Da bere xarma, plazoni xarma da xoko hortan pilota sartu alizatea tanto egiteko. erraten aldu igual sakarirentzat plaza zaila dela hau, ez? Bai. Txikia delako, espazioa topatzeko Hori zaila, da. mina egiteko zaila. Hor ikusi dugu pelotak larri ibili da. Txatxaria. Baina 8tik atera da, bote bat eman du barruan, beraz txarra ezin da izan. Hori da. Ez da iritsi bukaeraraino, beraz tantoa ez da ere, eta atera den tokian edo gelditu den tokian, kasu honetan 8an. Marra. Bai, plazaren erdikaldean ulertu daiteke txatxarian ondoan dagoela marra, orduan gero, bueno, 150 erango litzateke. Hori da. Azaleraren banaketa hori. Ez dago. Ez da asmatzen ari Ez Xuban dago momentuz. asmatzen ari. Ez finalegunak ez dira errexak, Bai, eta- Oiztarrak herrian jokatzen dute, beti bada presio bat, bada, bueno, aste bat izaten da tentsio handiko astetxoa, eta hoxen oraingoz, bai,
Donestebekoak erosoago ikusten zaia. Talde gazteak dira biak ala biak, baina egia da. Hor Davidek ikusi duzen bezala lurreti bota du, pixkat bilatzen, marra bat bilatzen. Beste marra bat. Hori da. Lurreti botatako pilota horiek Davidek badaki itzuli ez diotela itzuliko eta irabazten dituen metro guztiak, gerorako jokaldi ona direla, kasu honetan 12an geratu da pilota. 12an atera izanen da, nik ez dut ikusi, baina hor jarri baldin badu Xaxariak. 12an izango da, kasu honetan 30 Donesteberen alde, 2 marra, Jokinek erranduen bezala bat 9an jokatuko dena lehenbizikoa Gorria. 12 gero. Gorria esan dezakegu erdibana dela, baina igual sakearekin bentaja gehiago Donesteberentzat, eta 12an ikarango duke argi eta garbi Donesteberen alde dagoela. Orain saiatu bar direna da, oiztarrak marra Gorriaren gainetiko azpitik pilota pasatzen. Ea ze gertatzen den. Hor ikusi dugu arraia irabazteko jokaldi oso polit bat. Oiztarrek lurreti bota dute, lehenago Davidek bota duen bezala, baina kasu honetan Donestebarrak zain zeuden. Hori da. Eta Eloiek bere lurrua bota du eta gelditu du pelota, eta ez du marra pasatu, ez du bere helburua lortu. Ikusten dugu oso azkarri ibili dela Eloi. Eta tanto. Berrogei. Eta orain bai gainditu du marra. Eta tantoa izan dago Gorrientzat. Jokaldi kalkatuak, kasu honetan Oiztarrek gurutzatu egin du pelota, pixka bat ekidin nahian lehenagoko geldialdi hori. Bazekin pelota aterako zela, baina atera da marraren atzetik, orduan tanto. Marra, botea eman duelako. Bota barruan eman du. Marraren hori arauare da, erraten alduguna da, pilota 2 bote ematen duenetik ezin da hirugarren bat, ezin da pilotari bueltatu, geratzen dena da gelditu barra dela. Orduan hor bai sortzen dire marrak. Hau da, airean edo lehen botean jokoa jarraitzen du, behin bigarren botea ematen duela, gelditzen duen tokian edo ateratzen den tokian paratzen da marra, ez bali baditu mugak gainditzen. Bai, hori izanen da igual beste jokoekin dagoen desberdintasun nagusia, beste jokoetan pelota eskuz, pelota remontez ez da puntan bigarren botea ematen duenan tantoa bukatzen da. Hori da. Hemen bukatzen da erantzuteko aukera, baina pelotak segitzen du jokoan gelditu edo kanporatua izaten denak. Eta daukagu ere marra berriro, kasu honetan Oiztarren alde gehiago izan daiteke, sakea. Kanpora joan zaio. Hori da, hau da, Oizko plaza dokan bere esitasuneko bat da, bere meharra da, hau da, meharra den honetan, pilota sartzea atzeratu nahi duzunean ez da bat ere errez, eta kasu honetan horrela izan da. Behartuak zeuden pilota atzeratzerat. Marra zegoelako bederatzean hori. Hori da, marratzelako zona, eta saiatu dire gainditzen, eta kanpora joan zaia, orduan tantoa Oiztarren alde. Kasu honetan, adibidez, Davidek lurretik bote izan balu, Davidek bazekien, Oiztarrak egongo zirela erne, marraren aurrean, eta gelditzeko aukera askorekin, orduan. Izan du, arriskatu atzera botatzeko, kasu honetan ez zaio batek. Horai bai, a ber, motza. Eta marra bostean, hau da adibide bat jokin, gerorako marra bat, ez marra mandute, ez txarra mandute. Tanto, ez txarra... Ez azkenean, ematen du epaile batek ikusi duela, pelota ukitu dutela. Bai, epaileak pentsatu duzula ukitu. Epaileak bostean edorrela izango zen, esak. Holak... Hasieran errandugu Jokin, ez genuela, holako gauzik ez genuela nahi. Aurre ikusi nahi. Baina, egia da, maiz gertatzen dela. Kasu honetan, Donestedekoek ukitu ez balute, tanto zuzena izango zen Oiztarrentzat, Donestedekoek ukitu dute, pelotak botea barruan eman du, eta 6 inguruan geratua izan da, Donestedekoek badakite marra uberaindako zaila dela, baina bauta aukera irabazteko, horregatik protestatu dute, eta horregatik arazoia eman die laugarren epaile batek, ez eta Xaxariak ez duen hola ikusi. Marra berez Oiztarren alde da, baina sakeak. Sakea motzari egin dio, eta Zorionek justu erantzun du, eta pilota utzi dio
eta Donestebeko jokalariak gainditu du, eta hori, marra hori Donestebearen alde eta 15 ere bai. Hau adibide garbia jokin nola askotan marra bat ematen duen, Oiztarren alde izan Martxela eta molako keja batek ez zuela zertarako balio, baina ikusi da nola, edozein marrak ere, jokatu behar da eta marra hori galtzea do irabaztea badagoela. Eta hori, sakea garbia. Bi bote eta kotetok dagoen tokian. Gelditu du, eta marra interesgarri bat gerorako. Oiztarrendako. Eta hori, badirudi Oiztarrak igual, eritirela poiki piot partiduan sartzen. Hora ezagun, 2-0 Donesteberen alde, partida hasi besterik ez da egin. Markele gurutzatu du pilota. Eta ameka inguruan, ameka terdian, aberron jartzen duen 10-ean. Raia interesgarri bat Oiztarrendako. Eta bir marra ditugunez, marrak beti jokatzeko aldatu barra dugu. Eta kaso honetan, Oiztarrak dituzte 2 marra, beraientzatela kargarriak izan daitezkenak, eta Xubanek gibilea tatetzen duen, aurrekoi mugitzen dien pixkot, ikusiko dugu, zer egiten duen Xubanek. Pentsatu behar dugu orain egoera desberdinak gerta daitezkela, Donestebekoek 2 marrak irabaziko balituzte 30 eta 8 jarriko lirateke, Oiztarrek 2 irabaziko balituzte beraiek 30 eta 8, eta bakoitzak bana irabaziko balu, 15 berdin, hor gerorako utzi diren marra horiek beti irekitzen dituzte ate eta leio desberdinak, markagailuan aurrera egin eta jokoan poliki egiteko. Ea zer egiten duen Xubanek. Atzera berriro. Garbia, Donestebarrentzat. Goratu marra marka. Eta erantzuna. Gainditu du eta tantoa pasa egin du. Eta hori. 15 Donestebarrentzat. Pentsatzen nuen akaso aldatuko zuela pixko motzei, ez dago osmatzen ari xokoan, unitz. Eta hori, hor jarraitzen du. Saiatu behar da. Plazerezko pilota zuen. Bai, oso garbia izan da rebote hori. Ikusi du errepikatu. Horai motzago. Eta tanto. Horai motzago, aurre aldatu du, horai bai sake aldatu du, murriztu asko. Eta ikusten zaio Davidi nahiko eroso dagoela erantzuten, errestatzen, orduan hor, saiatu barra zerena da aldaketak egiten. Oizko plazak duen beste berezitasun bat, da botea barruan eman ezkero, ezkerreko eta eskuineko pareta guzti horiek balekoak direla, trinketean ezatukoela. Marra ikusi duzuen bezala kaso honetan Xubanek erantzun du eta barruko paretan ematen duen ertz horretatikan jokora sartzen bada pilota jarraitzen du. Eta da, kasu honetan marra geratu da 3/3. Berzenaz izango litzake 9. Hau da Oizko plazaren berezitasun bat. Bai. Donesteben adibidez 9 izango zen. Baina hemen espaloi punta hori gainera joten da igotzen, orduan gero eta xabalago da edo gero altuago, eta kasu honetan ere badu bere eragina. Barrura edo kanpora joanen da? Kanporaz. 30 sakiak. Hori ere ongara aipatzen lehen partidu baino lehen, plaza bakoitzak dauka bere xarma, hemen Oizkoa oso meharra da, etxe bat plazaren barrenean daukagu sartu da, badirudi lehen hor kalean mozten zen, hau da plaza hori botarria dagoen tokian berte etxe bat bazen. Hori bota zenean plaza luztatu zen, baina lehen zen plaza askoz laburragoa. Eta teiatua hori da. Gauza da, teiatua gaindituko balu pilota horrek eta marra xuriatik barrena joko balu tantoa izango liteke. Baina, bai, hori da. Ez du sorterik izan Davidek, 2 pilota hauetan, eta 2-15 joan direla Oiztarren aldera. Askotan eran daiteke jokin ez dakit ados dauden, laxoan garrantzitsuagoa dela pelotak tantoak ez galtzea, tantoak egitea baino, azkenean egitea asko kostatzen da, tanto zuzena asko kostatzen da, marra bidezko tantoak asko kostatzen dira, enkanpio, 3 pelotazo gaizki emanak eta kanpora joaten zaizkizu, eta besteak 3 tanto egiten dizkizu, eta kasu honetan hasieran Oizek olako gutxa asko egin ditut, eta joko honetan ematen du Doneste hartu dela tendentzia hori, 3 pelota kontatu dut nik kanpora bota dituzte azkenean, eta
Sake bombeatu abiatu du. Ea, botea, nola egiten duen. Marra dagoelako hor. Fijatzizte hor gertatu duena, marra non zegoen, marra hori era bat aldekoa zen Oiztarrentzat. Orduan Davidek bilatu duena da, sake bombeatu baten bidez, aireko erantzuna, bazakitelako bote era ustizkero bote okerra egingo zuela, ez dira usartu aire sartzera, bote okerra egin du, komplikatu zaie, eta bueno... Bonbiteak daukan zailtasuna hori da, pilota ez da zuzen erortzen, pilotak bere efektoakin eramaten du, eta horregatik saiatu dire uzten botea, eta behin botea barruan egitea, Kriston pelotazoa eraman du komplikatzen da, bai, ala ere, erantzun eraman dute, eta gero, baina. Oso sake eta erresto onak izan ditugu tanto honetan, eta hoxen ikusten dugun bezala, hor marra Oiztarren alde, eta zuzen nionakin lehen hori erasoan galdua gertatzen dena da laixoan, eta hoko plazan behar batean erasoan galtzen badituzu pilota asko hori bere ondorioak izan ditzazkela, eta pasadizo bezala behin etorri ziren Donostiako ekipo talde bat onat jolastera, eta Oiztarrek bat falta eta adintu bat beraiekin, eta hartzen zuten, baina adintu horrek dena pilota beti botatzen zuen, dena marraz jokatzen zuen, eta gazte hauek hori. Tanto polit hori nahi egiten beti atzeraka horretan galtzen dituzu pilota gehiago. Sake bikaina egin du Xubanek eta Loire Pioren errestoare bikaina izan da, oso zaila eta sartu da rektifikatu moduan, eta gutxigatik ez du marra pasatu. Marra jolasten ari zen. Bai, baina gutxigatik ez du pasatu, hor txatxariak ere izan du bere zalantza. Orduan bita bat, ez? Bai, bita bat, hori da. Nintzen hartua marra jolasten ari zirela. Erran, txatxariaren lan egitea aztela reixa, eta final egunean badire txatxariak baditula laguntzaileak. Lehen aipatu dugun bertze herrietako ordezkariak, gero alik eta nitzago aniztasun handiago izateko txatxari edo epaile horren erabakietan alik eta objektiboena izateko. Orduan, bai daudela bi laguntzaile aurrean eta bi kibilean gehi txatxari. Usten dugu kotetok nola eraman duen, eta horre lehenengo botean erantzun dio Oiztarrak, eta bigarren botean gelitu behar izan dute pelota, eta marra ona gerorako. Garbia, pareta, iba. Hor zalantza izan daiteke, Eloiek lehenengoan bigarrenean eman duen, badirudi lehenengoan eman badio, ez daki marra izan da ia pasa egin du, botarriaren ondoan. Azpimarratu behar Xubanek nola altxatu duen pilota hori, zola hori, etxea hori pareta irregularra da, zola ere malda behitian dago, eta ala ere ongi kokatu da, eta nahiko garbi atera zaio, baina hor baditu hankak eta ongi kokatu eta altxatu du, eta Eloi aurreratu da, hori gertatzen da ere. Zure atzekoak ikusten bat duzu pilotari fuerte ematen dira, zu aurreratzen zara, metro karratu horiek irabazteko, eta Eloi aurreratu da, eta lortu du lehen botean ukitzea, eta hor dakeratu da, botarriaren ondoan marra. 0-0 eta biarrai, lehenbiziko marra hau erabatu Oiztarren alde. Davidek ez duke sakatu behar saixare iritsi arte, baina bai, iristen da, biarrai kantatu du, sakatuko du, epaiak ere hor daude. Berri ere bonbitea bilatzen du. Ea bote utzi bat duten. Hau bal motzesiago geratu zaie, rebote garbia. Eta ez du pasaz, kantoa oitzen alde. Bonbitearen helburua da botean uzten baduzu, behin botea uzten badute egiten, botearekin goiko sarea jotzea eta tanto zuzena egitea. Orduan bonbitea batzutan behartzen dizu bai ala bai airea sartzea, eta ez da Rixalko pilotati airean sartzen. Kasu honetan utzi dute, eta azten ez igo sareraino errebote garbia izan da Oiztarrendako. Kasu honetan, horako marrarik, David bere eskularroa jartzen ari dira aprobetxatuta, horako lehenbiziko marra dugu aurtengo finalean, non marrak ia botearrian dagoen, eta sakeak bizton diferentzia dakaz, besteak bai edo bai, pelota iritsi barko dute botarriraino.
Eta gainera sakalaria sakatuko du modu batean, seguzkide sakatuko dio aurrelariei, aurrelariek eskularru motzago dute, reakzioa denbora motzago dute, eta asko zera aukera gutxiago dituzte araño iristeko. Eta erantzuna izaten dela violentzia gutxiagokin, eta ikusten dugu ere Koteto nola jarri behar den Daviden Gibel kaldean babesteko berari eta atzeko eremu hori berak ere hartzeko edo babesteko. Orduan hori ikusten dugu, bai, raia bat oso bikaina Doneztebarrendako, marra bat non gonbidatzen dizu Davidi aurrekoei atetzera, eta segurezki oizko laurak aurreratuko dira ikusita sake motza egin behar duela Davidek. Ea zer gertatzen den. Hemen gertatzen dena azkenean, bentaja osoa Doneztebeko entzat da, baina gertatuko balitz egoera bat non oiztarrek pelota araño iristea lortuko balute, hor nerbioak ja asko jokatzen dute, zu tanto jakasi egina duzu, baina lau pelotari metro karatu gutxietan, zeinek jo, zeinek ez jo, bueno. Hori da, motza egiten duen, sake motza egiten du. Tanto oiztarren alde. Ikaragarria entzuten duzue, sumatzen duzue, holko pilotakadak. Ez dire ohikoak, eta zorionek eman dio Doneztebarren gaindikan pastu du, eta ikusi dugu hor ginen gorkatania Lerro Xuriaren ze aldean joko zuen, eta barruan sartu da. Hor ikusi gona tanto bikaina oiztarrendako. Koteto erori eginda jendearekin estropoz eginda, David atzera joan da. Davidek inor baino hobekiago ikusi du pelotari ona otxarra zen, ez da kejatu, beraz ona izango zen. Ikaragarrizko tantoa. Bai, eta sakea ongi zegoen, sakea ongi ginen zegoen, horrek alderat. Bai. Erantzuna ikaragarri zen da. Atzeraka berriro. Eta laxoa gauza psikologikoa da, eta olako tantoek normalean buelta bat ekartzen dute. Orain oiztarrak botea gindu. Arraunean esaten den bezala urra parretan doaz. Dena ateratzen zaie eta Doneztebarrak faiatu dituzte, tanto bat irabazia zutena galdu dute. Hau ere nik ez nuke esango Pioren hutsa denik, baina... Abiadura oso azkardoa, eta ez du asmatu, ez da jo sartu Piota. Baina bai laixoan ongitu diozun bezala inertziak izaten dire. 40 huts. Ona, barrura. Gauretik, eta marra. Hori da, Kotetok erantzun du, eta Markelek joarren, bigarren, hirugarren botean izan denez, hor marra paratzen du txatxariak. Eta berriro jokatuko dugu marra. 3 aukera ditu oiztek jokoa lortzeko, 45 bat hau izango du lehenbiziko aukera, marra honekin. Horatu pelotak bibote eman eta gero marraren eskubi aldean geratzen balin bada, oiztarrek irabaziko dutela tantoa. Alderantziz ezkerran geratzen bada, Doneztebek, ez da erran beharrik, Doneztebek kasunetan espazio txikiago dauka aizaz, baina sakea oiztarrak daka. Orduan, ikusiko dugu, ze erabaki hartzen duen Xuanek, erabaki zaiak izaten dira sakatzaileak. Atzeraka ginen du, ea asmatzen du, itxura ona dauke. Geratu du. Ona. Eta... Sakea oso ona izan da Xubanena, Davidek ala nola altxatu du pilota, baina pilota garbi horri, Mikel Arenak ikaragarrizko gatza. Eta gainera laxoa lari bezala pentsatu, zazpitik lurrera, bazekien lurretik botazkero Doneztebarren aukera bakarrak gelditzea izango zela, ezingo zutela itzuli. Hori da. Eta violentzia horrekin geratzea ere oso zaila zen. Baina gurutzatu du pixka bat. Inteligentzian diakin jokatu du bai. Atzeraka berriro, Xuban badirudi. Kanpora. Tantoa berriro, ea pilota bajisten den. Tantoa berriro Doneztebarre oiztarren alde barkatu. Gorkak zuzen nion inertziak. Bai, inertzia batean gaudela uste dut orain. Batzutan nabariak izaten dira. Eskupilotan egotzutan ikusten ditu golko dinamikak. Eta orain badirudi oiztarrak bai, goruntz, eroso. Hain Doneztebarrakin badutena da partidua bezala oztu, pixka balt, pentsatu, lasai, partidua luzea da, ez erori desanimoan. Oso ona. Pero eta sartu. Tantoa, Doneztebarren alde. Etxea jodu, baina botea barruran joduelako. Gibeleko etxe hori jo du. Hau da, Gibeleko etxea ona da, aurreko etxearen teiatua, ez da.
Oizeko plazaren berezitasunak. Bai, teiatuak eta paretak eta... Kasu honetan, bi esatariak ez gara oizekoak, oizen jolastutakoak bai. Bai. Eta askotan olako jokaldia dudazkoekin, momentuan ez dakigu oso ongi ze... Ona. Pido, bi aldiz jarraian eman dio... Ez, bai. Ez, bigarren eman du, bigarren botean eman dio eskatu du Pidoa, Raia. Erantzun du Donostiarrak bai zorion oso ongi gurutzatu zuela, eta loiek ere nahiko lan gelditzeko eta bai, etzen erresa pilotari gelditzea, eta marra bat oso interesgarria berriro, kasu honetan bai. 15, 2 eta marra bat. Bai, parekatu da pixko partidua, ea. Lehenengo botean badirudi jo duela, lehenengo no bigarrenean. Begira, aurreratu naiz, eta gaurko lehenengoan eta Oiztarrak zioten bai, Xubanek lehenengo, Oiztarra bigarrena, eta badirudi bigarrenean izan dela. Hortako daude txatxariak eta beraien laguntzaileak. Gaurko egunean gainera azken hitza uste dut epaileek dutela, xaxaria bakarrik jarri behar dituela marrak, epaileek erratzen duten tokian. Eta hola izan da, kasu honetan esan dioten onden marra. Nik ez dakite xaxaria oso adostegoen, uste dut ez, baina epailearen men dago orain. Oizko plazak 77 metroko luzera dauka, orduan txatxaria bakarrik ezin du ere hori. Ikusi normalean ala jokatzen da, baina golko egunetan bauxa. Laguntzaileak, epaileak beti laguntzaileak ditu. Marra gorria goratu. Kanpora. Kasu honetan marra erraza zirudiena Oiztarrendako, Oiztarrek galdu egin dute marra hau, ez dute irabaztea lortu, orduan agian inertzia bukatu zaie edo ez dakit. 35, eta marra ere Doneste barrentzat oso erakargarria da. Horri ikusi dezakegu Davidek berriro ez dakit jeitsiko du pilota eta aurrelariei kuartoi sakatuko den txatxaria mugitzen da ikusi izateko. 45 goratu. Aurrerako. Kanpora. Derrigortua zegoen. 45 Soantxe. 15 berdinetik 55 jarri da bi marrak Donestedek irabazi eta gero. Eta ikusten aldugu gaurko egunakin bai Ibaiek laixo hartu du eta gaur dirua eskatzeko pasatzen da laixo alkartearentzat eta jendeak gustora laguntzen dela. Kanpora, kasorretan. Pilota joateko bizpairu pauso azkar eman behar izan ditu eta ez dio eman denbora gorputza ongi paratzeko kokatzeko eta kanpora bota du bai. 3-2. Doneste barrak aurretikan. Ez dute lortu lehendikan Oiztarrak aurretik jartzea? Ez. Marra, ikusten aldu zuen, Marra etxeko paretari ematen badio eta ez bali ateratzen jokoa jarraitzen du. Asonetan kanpotik atera da naski. Gutxigatik. Bai, atera hortxe. Hori da. Gabitzakean, 3. Sake ona, David paretan. Ez? Ikusten duzuen bezala sakatzailearen sakea, honetan ere, pilotak beti kanporaka botatzen du, orduan pareta beten jotzen badu, ja eskuineko paretari hurbiltzen zaio, igotzen da eta hor komplikatzen da, laixoa daukana da, erreboteak askotan ez direla garbiak, baizik efektuarekin kanporat botatzen du. Eta hori da saiatzen direna. Pareta berdea bilatzen eta hor xoko dartaka horretan pilota sartzen errestalariei komplikatzeko edo zailtzeko. 0-0, 2 eta 2 arrai, esan ditzakegu arrai gorria berez Oiztarren aldeko izan barko lukela, eta urdina berriz Doneste beralde, ikusiko dugu ze gertatuko den. Hor da sakea Xuban, lehen nago bezala kolokazioa ikusi nola numeroa Xubanen atzean jarri den, bi motzak marraren aurrean, sake motza. Ojo! Kanporat. Kanporat. Kanporen antzaila.
ongin guantatu du. Kasu honetan oso nik ongin uste guantatu zitzaiola dio. ezer esan Piori, Bai, garbi. marra urruti zuen, fuerte jo bartzuen, eta bueno, Hori eskanpari da, gantzaio. eta ohikoena da, asmatzea izaten da. Eta ongi eman dio, baina ez du sartu. Eta bueno, gero garrantzitsua da ere pilota horiek aurkitzea. Maten du pelota torre zaiola berari, baina justo alderantziz da. Hori da. Bera joan da pilotaren bila. Eta plaza hauetan, eta beti belaki baratzik, eta gero, bueno, pilotak horiek iritsi bar dire berriro. Osakea. Kasu honetan gutxigatik, baina ez du pasatu. Ikusiko dugu nola oiztarrek eman dioten, baina pelota ukitua bezik ez da izan eta ez du marra urdina pasatu. 15. Kuartuak marraren gibelean zeuden eta ez dute izan denbora erreakzionatu alizateko. Osakea, ez du bote atzaio ongi atera. Eta falta ados, ez ados, 30 Oiztarren alde. Ongi. Aber, Xubanek, gustatu zaio askotan Xubani ez asmatzea botearekin. Aber, oraingo sakean, ematen du baietz. Bai, bilatu du. eskuinalde horretarat, garbia. Garbia. Ongi buratzen da. Erran barra dugu 8 jokalarietatik 7 erremontean jolasten dire. David Mitxeo erremonten atzelaria da. Eta ikusten dugu nola kokatzen den, erreboteatzeko nola sartzen den gorputza, nola tolesten den eta zein darra ematen dio. Eta ikusi duzu ere pilota zein darrakin atera den. Erantzun bikaina Daviden aldetik. Azkenean, jokoa ikusita, nahiko marra ona atera du Oizek, zaba mutilaren atzetik erantzun du Xubanek. Eta bueno, lortu dute hor 15aren inguruan marra bat, berez donesteren alde dena, baina bueno, tantoa galdutzat zuten momentu baten. Berriz ere rebote, etxea, ez. Ez dugu ikusi ala nola marra. Xubanek eman izin dio pilotari eta Xubane, babestu du zerbait, baina bueno, bi marra oso... Xuban irrizari zen, ez dakit zegertat, ez du ikusi. Bai, ez dakit ukitu duen ez gero bere numeroare saiatu da jotzen, orduan ez dakit zer gertatuen hor. Errepikapenean ere ez dugu ikusten etxak tapatzen digu. Etxean hor... Igual Oizeko... Etxekoren eskin bateri jo dio, lehioren bateri, ez dakigu. Oizeko plazaren berezitasunen bat izan dut. Hora ezagun etxe, barruan dagoen etxe hori jokalari. Numeroa ez saiatzen, saiatu da jotzen, ezin zuen ukitu, orduan. Aurreraka sakatua. Zorion gurutzatu da pilota horretan eta Markelen aldera zijoan. Akaso Markel ere osago zegoen, baina, bueno, bai errestoa eta gero Donestebeko nola babestu dute. Oso ongi babestua, oso ongi babestua, eta hor biek zauden horremateko pres, baina jokoa oso azkarra da kasu horretan, eta kanpotik ikusten dira gauzak erraz, badugu denbora unitz, baina hor... Barrura, etxea. Gutxigatik sartu hori da, Donestebarren... Donestebarrek aukera 4-2 jartzeko. 4-2. Partitoa... Eta sakea, hemen Davidek... Azkar dijoa. Marra bat agian, eta marra horrekin gero izango luketa aukera bat jokoa lortzeko. Bai, ikusi behar dugu, zer bilatzen duen, edo atzeraka berriro. Atzera eroso dago. Osongi Piolen botean jo duen horretan metro asko aurreratu ditu, irabazi ditu, eta marra bostean, eta orain marren arago berriro azaltzeko, Donestebarrek saiatu behar dire marra horren gaindikan edo azpitikan pilota pasatzen, hau da ere multikia dute, eta Oiztarren dako berriz lanak, bai, malda goiti, ez da erreixa. Azkenean oso gure ikusentzulek uler dezaten, aurreko tantoan Donestebarrak hurbilago geratu dira tanto zuzena lortzetik, eta horrek orain abantaila ematen die marra defendatzerako ordua.
Sakea. Bonbitea berriro, ea sartzen den, eta ea... Oso seguro. Oso seguro, David. oso zaila den pilota hori, eta naita bilatutako, naita joan da pilota hori gurutzatzera, eta egia dan, etzen batere erresa. Goitik joi dio, normalen olako kontrak azpitik ematen dira. Bai, sotamanoz, eta Goitik jondu. Ongi eta segurtasun handiakin, segurtasun handiakin hori da. Begiratu du marra non dagoen, gurutzatu du. Bai, eta ez zuen erantzunik pilotari, oso ongi. Berriro. Bai. Non zerekin gelditu du? Numeroak eskuarekin. Erran daiteke partidu erdikalde honetan azpimarratu beharko dugu David bai sakean eta erantzun errestoan ematen ari den maila. Bai, gaientzen ari da Oiztarrei nabaria. Agian ere nagusi izaten ari da. Agian ere erran dezakegu Donostiabarren alde dela semifinalak, bueno, Oiztarrak ere bai ez, baina Donostiabarrek partidu gogor izan zuten hemen Oizaren kontra semifinalean. Zailduak daude plaza honetan, Oiztarrak bezain beste noski ez, baina ez da lehenbiziko aldia hemen jolasten duten azkeneko asteetan, eta pixket ikusten ari da. Kasu honetan pasa lortu du Oizek. Pelotak bibote eman eta gero bestalderaino. 15 eta gutx. Eloiek erantzun du eta Markelek ikusten bezala pilotari indar asko sartzen dio. Eta sartu eta gurutzatu eta hori da. Hori da. Pasa egin du eta tantoa Oiztarren aldea. Horregaman, pam. Espera, ya, saka. Ikusten duzuen bezala Xubanek kasu honetan bilatu du bigarren marra bat egitea, Davidi ere pilota kentzea. Eta, bueno, marra ikusten dugu gorria, non dagoen marra gorria? Marra gorria dago, ikusten dugu epaia Sant Esteban. Bera jarri da marraren parean, guk ez dugu ikusten hemen din marra gorria, baina epaiaren parean dago. Bai, etxe ondoan dago, ertzan. Orden Donestebearrandako... Hor urdina erakusten digute, gorria, pixkat atzerago dago. Bai, botarriaren ondoan. Plaza bikaina ikusten da, Bai, holako telebistatik. Gainezka, bai, perspektiba gizpolitxekin. Eta jendez gainezka. Ikusten dugu berriro koteto gibelkaldin patzen da besteko eremu hori, eta marra ikusten duzen zela oso proposa Donestebarren alde, Oiztarrak saiatu hori aurreratzen. Sake motza ginen du pentsatzen dugu eta jazek gertatzen da. Rebote, zaila rebote. Rebotera utzi dute, baina motz geratu zaila bizkat. Hori da. Ikusi dutela, ez talantza izan duten airean sartu edo ez, eta reboterako motz geratu zaio. Hori da, sakea erdi modukoa distantzia atletikan aurrelarien eta atzelarien artean sartu du, eta erabaki duten airea sartzen komplikatu zaiez eta nahiko motiel geratu zaie, nahiko labur. 15 berdin eta bigarren arraia jokoan. Joko garrantzitsua izan daiteke. Bilatu sakea. Barruan den. Bai, barrura eta. Oso una. Areta etxea eta atzeaka. Natun marra aurrean jo duela hor. Lehatxek. Orduan bilatu duena da botea eta inorretzegon tokira gurutzatzea. Hor Mikelaren erantzunakin egon gara ukitu hartzun teiatu edo pareta ukitu du, jarraitu du, Davidek alde moduan altxatu du, eta gero Markele gurutzatu. Eta pelotaz horiek errazak ematen dute kuartuaren zat, baina beti dira galtzeko arriskua dute, irabazteko errazak dira, eta ez dirainen uste bezain errazak. Bigarren botea eta geratu duen tokian marra. Pasa edo bigarren botean izan da? Bigarren botean, nire ustez bigarren botean izan da. Nik azkar esan du bigarren botean eta bargia izan da. Bigarren botea izan da. Ez ere bai, baina hemen ikusten dugunez giroa bero-bero dago. Ez da gure lana eratea ze izan den jokin, bueno, errepikapena ikusteko aukera igual izango genuke. Guri jarraitzaien iritzia joaten zaigo, baina egia da hobe isilik egotea eta ikustean. Bote bat.
Errepikapenean igual duda gehiago dazkan dime, nire zuzenean bigarren botean ibitu zait Garbi. Ez guztiko sobera. Bueno, marra hori. Marra. Ire. Piok pasa egin du? Ados, bai, pasa egin du. Pasa egin du, ados, eta... Ez du asmatu Zorinek, eta Piok indikan pasatu du, eta saiatu du Mikelarena, baina ez da iritsi. Ez. Erantzutela. Zukitu duela, nire pelotari aurreraka jontzitzen. Sakea. Eta atera den tokian marra, kasu honetan 14 inguruan marra. Ados Jaun Andreok, ados, bai, ez, ados hori da, ados. Bi marra aurrez, erran dezakegu bi marra hauek Oiztarren aldekoak direla, sakea lagundute. Marra espazioa, defendatu beharreko espazio txikiagoa da. Baina ikusi dugu partida honetan zehar, nola askotan, nolako marra errezak, erori diren beste taldearen aldera. Orduan, bueno, Oiztarrok kasu honetan bi aukera izango dituzte lau eta hirukoa lortzeko, eta Jokin Elena borranduen bezala, jokau izan daiteke klabea. Donestebarrek irabazizkero Zuloa irekiko lukete, 5 eta 2. Hori da, tarte hori. Bueno, 4 eta 3rekin, partidu barruan egongo zen handik anoiz, joko batetara. Inertzia psikologikoak oso garrantzitsua dira, hortara jokatu dugunok, askotan badakigu hori nola talde bera erortzen den, hirugarren jokoako desabantaia ikusten duenean, sake gurutzatua. Txarra, kanpora bota du. Txarra zuzenean 40 Donestebe. Oso aldekoa zena Oiztarrentzat, pixat komplikatu da. Horain kasu honetan Donestebek pelota bat dauka beralde, tanto bat dauka beralde 5 eta 2 lortzeko. Arriskatzeko ere bai. Tantoa gonbidatzen, bueno, aukera ematen bat. Marra hori gonbidatzen dira arriskatzera. Hori da. Eta bai inertziena bai lau bi batetik 5-2 edo 5-2 batetik 4-2 bada tartea. Defentsa handia da. Bai, 4-2 edo 5-2. 5-2koan ja ardilanak eginak izango zituzten Donestebekoek. Eta zama hundixa. Eta zama hundixa marra. Eta gainera bi marra on galdu eta gero. Eta hori kontuz rebotea, kontuz... Begira. Begira, Donestebeko zalegoak. Txaloka Donestebekoek, Pio Osorne egonda. Erranduguna. Pio. Erranduguna, niztu Davidek arriskatzea bazuela, hor arriskatu behar zuen. Oso errebote zuzena atera zaio, oso erresto zuzena atera zaio. Hala nola Oiztarrek itzuli dute, baina Donestebekoak presteuden. Donestebek presteuden eta... Bolea. Sakatzen du. 5 eta 2 Donesteberen alde, marra kasu honetan, Kotetok markatzen duen tokian, Alberto Xaxaria pixkat desesperatu dago, epaileen iritzia eskatzen duelako eta epaiek ez diotelako ematen. Aldi berean Donestebekoek nobaitek eskatu du pido bat, inork ez du erantzunik, horako gauzak gertatzen dira. 5 eta 2 Jokin, Donestebarrak tarte hori ideki dute, eta Donestebarrendako ea Oiztarrek erantzun bat daukaten, baina eszenari polita ideki da. Daviden maila bikaina izaten ari da, karagarria. David ekidin beharko zuten Oiztarrek, baina ez da errezare. Labia erantzun. Berriro ere, baina... Ona, tio, oso ona. Ikusten duzuen bezala, errestoan ere, pilotaka den 100% portzentai altuena Kotetok ere Davidi uzten dio. Azkarra da, David erremontista da, atzelaria, errebotean ongi kokatzen dena, eta oso azkarra. Eta Koteto ez da maingua. David oso partidaren barruan ikustu da ziratik. Igual Donestebar guztiak, igual lauak daude oso sartuak. Oiztarrak agian pixka bat besoa moztuta bezala. Biek eta alde gaztea dira, Agian Donestebeko Eloi izan daiteke mendikan veteranoena.
beste guztiak hor 20 piko urte, eta bueno, koteto gutxiago, 20 baino gutxiago. Eta hori ikusten dugu bai Davide Kartenarien ardura, eta hori da, erran bezala, Donestebeko lau jokalariak erremontistak dira. Eta taldea oso orekatua da, eta oiztarrak 3 dire, eta ere taldea gitz polita da. Baina maila uneko jokalaria dira. Ikusiko dugu, 5-2. sakean nola egiten duen, 5-5, 0-0, eta Bombite bat, ean horre sartzen duen eskun muturra. Hori da, bombitaren zaitasuna. Ikusi duzue Mikel Arena nola zalantzetan ibili da eskuin ezker eta azkenin zeharka sartu da, hori da. Hor, erantzuna beti... Oso zaila da. Erantzun ofiziala do beti izaten da, holako sakei erantzun bartzaiela azpitik, sotamanoz, baina sotamanoa... Pelota oso azkar data hor gotxi beti, ez paduzu asmatzen, eskumuturraken pelotazo hartu dezakezu, orduan zure burua beste aldera askotan igual bolea edo kasunetan zeharka jotzeko aukera hartu du, oso pelotazo zailak dira. Horre sakalera jokatzen duena da horrekin, badaki espazio oso txikia duela kasu honetan oizkoek defendatzeko eta bihatzen duena da oizkoen faioa, nola? Hau ere, begira, hau da, plazaren xarma bat. Bizilagunak ere jamarko dute bere itxaldera, orduan, gelditzen dugu partidua eta begira. Ez bat ez bi. 3 gotxe. 3 gotxe. Ez da bertzerik, ez da bertze biderik. Ez da bertze biderikan. Hori da. Hor dagoen bat gainera laxoa pilotaria da. Eta, bueno, holakoak oizko plazan gertatzen dira. Iruritako plazan ere bai. Hoxe. Donestekoan ez, berez itxita dagoelako, eta, baina, bueno... Marra oso nahi Doneste barrentzat, Berriz kortu abiatu du, kanpora dijoala, bai, kanpora. Eta garbi, kontuz, ikusleak. 30, urdin, hautsi dutela partidua. Hautsi dute eta... Bai. Guko orain pelota zale bezala hitz egingo dugu, nahiko genuke partidua luze joatea. Bai. Baina itxura dauka, momentu honetan, Donestebek hautsi duela. Bai, hor. Parekatua ez dago, oso parekatu orain arte. Eta, ze gertatzen den. Garbi. Ongi, Eloi eta Pio ere kuarto bezala. Bianaiak. Bai, arresio bat egin dute. Eta hau kanpotik... Eta gelditzen dute. Kanpotik ikusita ematen du pelota Eloiri joan zaiola. Baina Eloik badaki non kokatu, Eloik badaki pelota hortzik joan daitekeela. Erdia abestu barut, erdia izten balima dute metroak ez dituzte galduko. Eta... Hor, gelditu du... Gainera aurrera togo. Hori da, zuk zeniona, hori da, erdikaldea moztu itxibarra daz, eta alboetatik joaten bada seguraski eskin aterako da, bin boteak eginda, hau da. Baina erditi joaten bada atzeraka joanen denez, saiatu bargara bai, erdia beti isten. Sí, esto está para poner en alquiler. Ez dire gelditu ere ezer edateko, Hori ere batzutan egiten da, pilotan ikusten dugu. Ez da ratxalde oso beroa gaur. Ez, baina, inertziako dinamikak gelditzeko demosteko batzutan eten bat egiten duzu. Baina honetan oraingoz ez da deus gertatu. Marrau. Ona. Oso ona. Poteto ikusten duzuen moduan. Xauli goikaldetikan, ongi kokatua, eta pilota altxatu du eta Marra irabazi du, begira, ze harin igo dan, ze ongi kokatu den, gero gerritikan, eta ongi gurutzatu du. Bi kuartoen gainetik basatuz, botea numeroren aurrean eta gurutzatua, perfecto. Oso pilotakada zaila. Xuan saiatzen alda, hortan. Ai, ba! Ikaragarria Koteto nola eman zion, Markelen geldiketa, eta eman nahi horretan, Kotetorik kanpora joan zaio pilota, eta 15 oiztarren aldea. 15-40 ala ere bi aukera izango dituzte Donestabarrek. Gehitu dezakegu ere askotan ez pilotan, eskupio eta entarraten dutela itantoa 15 eta berrez jatorria, 15 alaixoan da, ez tenisean eta jude ponetik heldu den kirola, da, eta hori, 15-40 joka, hortik heldu da 15 eta tanto, pilota, eskupilota mototan erabiltzen dute kontzeptu hori.
Rebote garbia. Ona. Begiratu. Oso ongira altxatu duten Estebarrak eta Xubanek zeharka pilotari pasa egin du azpitikan. Ikusten duzuen bezala pilota berria da. Pilota daukana berria den oin honetan azkarrago. Hor jodu zeharka. Azkarrago. Pelota azkar. Hori da. Handitu du kortoa eta gero azpitik pasazaio Koteto hori, baina oso azkar zijon. Hori, eta partiduan zehar pilota larru hori ondatzen joaten da, orduan horrekin abiadura galtzen du, baina hori hasieran berria da, bisia da, ikusko du hori. Eskanpora, otatzen behar. Marra lauterdi inguruan... Bai, hori ikusi dugu berria den eta indarre mandion horietan, rebotek iruridu botadula, bultzatu dula pilota bere kontra, eta, bueno, nahiko egin du Davide pilota ukitzen, osea, expulsatu du paretak, bai abiadurangatik eta bai pilota berria delako. Horai kontrara etorriko zaio Oiztarrei, pelota bizi hori atera duenak Oiztarrek orain, pelota berarekin erantzungo du, jokatuko du Marra Donostebek. Eta orain arte egia da, holako marra hauek non aurrez eta teoriaz Oiztarren aldekoak diren. Daviden sakean asmatze horrekin, tanto horiek Donosteberen alde hori dira asko. Kasu honetan eroriko balitz 6-2, Jokin. Ja hautsia izango zen areta gehiago. Nik uste Davidek arriskatzeko pelota duela. Indartxu, kuarto bilatzen eta tantoa Donestebarren alde. Sake potentea ikusiko dugu. Bai, ikaragarria zaldak eta izan den hori pilotakin. Pilota berriakin dena azkarrago jaten da eta pilotak jaten da. Markeli ikusten duzuen bezala pilotak jan dio. Bai, hori da dena azkarra hurbil zeuden eta bai. 6-2. 6-2 Oiztarren aldea. Oiztarren alde 6-2 hor ikusten dugu pelotari baten aita, Koteto. Remontista hoia, txapeldun hoia. Gaur igual semeak lortuko du, Kotetok lortu ez duen zerbait. Kotetok txapela ustut ez duela, laxoan. Remontean bai saia. Bai. Baina laxoan ez. Eta Koteto oso gaztea, Koteto semea oso gaztea da. 18 izango ditu, 18. Eta talde bat. Bai. Poida dire belaunaldi hauek tekniko kirezen maila daukaten, Bai. Oso erakargarria da, bai, eta baloratzekoa. Bai, Oiztarrak, bai, Donestebarrak. Nahiko lan. Eta Marra, bi arrai, 6-2. Bio jarraitzen dute pilota berrekin, ez dakit da pilota gabe gelditu diren edo ez. Ez, botioan ikusten ditut pelota gehiago. Hori da. Laixoaren xarma hori da, pilota kanpo botatzen ditugun einean bilatu behar dire. Eta ez bali bat ditugu topatzen, pilota joten dire morrizten. Orduan hoixen, baten bat ikusten da, baina pilota berri honekin jarraitzen dute eta hori. Azkartasun gehiagokin da jokaldiak horre dira azkarragoak. Nik uste Xubanek olbiatu nahi izan duela da sakean min egin hori sakearekin ez, baina aldi beran topatu da, Mitxeok ere min egiten duela pelota horrekin azkenean. Hori da. Ez du soluzio erraza Xubanek, zeba restoan dena ekartzen diote, kuartoak ere kuartoak biatu ditu, baina botera... Ikusi duzu, Marra honentzat Xubanek pilota gastatu hartu du, pilota zar bat, ez du datera pilota berria. Hori dire erabakiak. Orain norbait joan izan da pilota eske eta bizte hori atrako du pilota berria. Ja, gira hemen daukagu pilota zarra nahi dut gastatu dena. Marra urdina hau berez Donestebarren alde litzake, baina horri atzen du. Davidek nora botako duen. Davidek hor ere oso burutxu jokatu du. Inteligentzia handiakin. Beste erabaki bat izan ziteke menga pasa bilatu eta jendearen txalo erraza, baina bilatu duena da botea azkar egitea zelai barruan, orduan ja txatxarra etzen. Erdikaldean gainera. Eta Marraren aurretik egin du botea, orduan ja kasi salduta ziduen aurkariak, oso ongi. Ahí va, kuarto. Oso ongi. Osongi sakea agizona zen, Xubanen sakea eskaiza justo pasatu du eta rebes ezpi ongi kokatua zegoen eta gurutzatu du eta Marra 14an hori oso
Nik uste, esan dezakegu Xuban ari dela orain, nastu nahian pixka bat ikusi du, joko konbentzionalean Doneste gehiago dela, eta bilatzen ari da pixka bat nastea. Eta bueno, eta erran eta kontrako egin. Bai, gero egia da zuk diozun bezala, ez dago laukera nitziken jokoan hasteko, Oizko plazan. Hori da. Eta bombiten bat botatu, Davidek erantzun dio. Kuartuak ez daude ere nahiko ongi daude, Donestekoak Otetori laguntzen asko, orduan aukerak ez dira nitzak. Berri batzeaka. Ikaragarria, Daviden bolea, Daviden abiadura eta Markelek ukitzea lortu du jotzea ez. Markel aserre dagor, baina nahikoa egin du. Pelota egon garenoko dakigu segundo batean gainera etortzen zaizu, zuk. Bertzepa, Xubanek hori da, pilota berria denean, pilota gorantz altxatu du, eta hori da, pilota goruntz altxatzen, eta erranez, aizue, hau pilota berria da. Ja, botean figatu gaitezke, ez bakarrik koloren bizi botean, eta pilota berriakin orain. Barruena, kanpora. Pilota berria den egin honetan ere bildu bada gehiago, osea, errexago da biadura horre, berria denez, errexago da kanpora joatea, orduan saiatu gara biltzen, eta kasu honetan gutxikatik, baino bai, joan zaio. Eta berriro ere, 6-2 berrogei Donesten alde, marra 14aren inguruan, sakea Donestebek, hau ere erran dezakegu partiduaren inertziari jarraitu esan dezakegu, tanto hau ere Donesteren alde erori, molako tantoak benpinen oain arte Donesteren alde erori dira. Eta hurbilago dagoela 7-2koa, 6-3ko baino, kasu honetan. Baina, alde beretikan, ikusi ditugu ere, molako tantoak galtzen, baita alde bat eta bestea goratu, bina ere joan direla, bai? Eta binatik 6-2 jarri dira. A ber, ikusten dugun orain. Ama! Pilota daukan arrisko hori da. Ikusle bat mugikorra. Mugikorra babestu badu. Ez da gutxi. Mobila utzi dio. Segurakin solastu dako dugu gerexago. Eta esamar dugu beharrik mobilan jo diola, mobilak lagundu balima dio, zeba pelota oso gogoz di joan. Beldura pasa dugu denek, farre egiten dugu. Bai, farre egiten dugu, baina... Ez du denborik ematen, hor daude aurra batzuk ere hor... 7-2, a todo... Bai, hor aproposena, erdikaldetik anobrena ateratzea da. Kanpora. 7-2 sakia. Oso azkar joaten ari da partidua, oso azkar. Finalak normalean nola joaten dira ere bai, ez dakit nik azken urteetan izan den partido borrokatu bat finaletan ez dut gogoratzen, normalean talde bat Xuban desesperatu dago, ezin ditu kuartuak pasa gaso honetan, ikusiko dugu nola pioia gainditua zegoen, baina hankan jodio. Galtza beltza, puntxo beltza bat ikusten zaio. Atzerak joan. Eta modu batean, hau da, Laixoan ere gorputzakin geldituaren hori da, Laixoan ez duzu zergatik eskuarekin edo eskularroarekin, gorputzeko edozen zatiarekin jo dezakezu, noski. Gertatzen dena da, normalean ez dutela hori bilatzen, mina hartuko lukete, baina tantu zehazatzuetan nahita bilatzen da, eskuarekin edo gorputzarekin jotzea, neuritzen naiz gorkaurtasunek asko egiten zuen hori, errebotetik eskuarekin. Pilota, baina hor bai pilota loin modu batean alabertzean arresi bat sortu dute eta berai gainditzea oso zaila izaten ari da bai. Oiztarren animoak herritarren dako, pixkat bilatu nahi dute. Marra bat. Oiztarren alde, tanteoa daukagu 30 Donestebe. 30 Donestebe, 2 marra... 2 marra lehenengoa gorria. Eta berriro errango, kasunetan sakea Oiztarren alde da. Hori da. Baina ez du ikusten mio David joan da ura hartzera Iturrira. Bai, hori da, ni bizkita harritu nago ez dutela
ez direla gelditu orain arte, partido guztian zehar, ez direla gelditu, eta orai bai, askotan pilotan partidu ez duzu gelditzen bakarrik ure dateko, baizi arerioaren inertzia o dinamika hori gelditu izateko. Eta orain lehenbizko geldialdia da, ez? Orain, ez dakit geldialdi bezala hartu dezakegu, bai, joan dira ura datera. Bai, joan dire ura datera, eta hoixen, orain marra gorria hemen eskaixan daukagu bat, eta bestea, hori, 16. zemakian, eta Doneste barrako 30 eta huts, 7 eta 2 hauetan egin dezakete Donestara jokoa. Hori da, lehenengo marra gorria bakaso erakargarria, erdian dago, osea, ea ze gertatzen den, Iztarrek ere egin ditzazkete 2 lasai ederrin. Orduan, ea sakea, ea Xubanek esmatzen duen, eta nola bombitea, ea no sartzen den hor, ea sartzen den. Kaso honetan, Xubanen bombitea zeunkan zailtasuna, etzen bakarrik altura baizik direkzioa, osea, ia gutxigatik kanpora ematen zuen, sartu da. Orduan behartu dio Davidi rebese sartzerat. Davidek remonteko postura oso garbia jarri du rebesez. Eta erantzun du, Bai. Ez du sartu baino erantzun. Eta orain marra, ikusten aldugu, akaso aurreratuko du, ea kuartoak mugitzen diren. David eta... Kasuetan ikusten da... Denak aurreraka Doneste barrak, denak aurrera. Ikaragarria, Eloiek, polita da errapikamenan ez dakit ikusiko den Doneste barrek nola aurreraz ateratzen dire, sakatzen duen eine honetan. Badakite berak mozakatuko duela, igual. Eta aurreratzen dire laurek, eta nola hartu dion, laizterka gaten dire, eta pio jarraitzen du jokaldia, ea beraik erantzuten badute. Bai, oso polita. Joko klabea oiztarentzat nire ustez dago 3. lortuko balute, oaindikan ere urrun baina sartzen dira partiduan 8 eta 2, nila zail ikusten dut. Eske bira, kanpora. Hori daukala esoak. Direkzioz joan da pilota, joan da bueloan joan da idekitzen, sentsazioa ongi eman dio eta ez duela askoiko, baina joan da idekitzen, eta marra xuriortik kanpo, orduan 15 Oiztarrenako, eta 40, ez? 40, 30, hori da, eta joan da Doneste 30 eta huts, 40, 30, pilota bueltatzen diete. Ez dago marrik. Ez dakigu marra hori bilatuko duen Xubanek, bajatuko duen, igual bien artera, ea zer egiten duen, batzeraka. Horrera kuartoak. Kanpora. Hori da, Xubanek ikusita 40 zauden, sakea jeitsi du, ez du bilatu atzelari, bezik aurrelari, eta kaso honetan Eloiren erantzuna kanpora joan da. Eta 3. jokoa. Bai. Bai, ez? Bai, zazpiru. Hori da, eta 0-0. Zazpiru 0-0. Hori da. Eta pasa, bai. 15. 7 eta 30 eta orain 7 eta 3 eta 15. Bai, eta pilota berri horrekin daude. Pio aserre dago aurreko partitrotan kanpora bota dutelako eta lurra eskatzen zuen. Lurrera. Hori, bai. Hori da biden erantzun hori, ez? Bai, hori da. Ari da Fizikiota. Ongi Pio. Pilota ikusten duzu joko zuzen den honetan ze azkarra den. Piok ze denbora gutxian bi pelota eman bar izan ditu, lehenbizikoa bikain. Bigarrena etorri zaio eta kanpora. Gainera etorri zaio, guzaren kontra, eta nahi gabe kanpora joan zaio, hori da. Ganere kokapen oso ona zuen Piok, eta etzen erreza horregotea, eta... Atzeraka, eta kanpora. Pilota hori da, pilota berri horrek asmatzen duen horienan botea eta kanpora, orduan, bai, David ez da aietu, goikaldean ez zagon inor, erantzun alizateko, eta Oiztarrek bat dirudi inertzia... Bai, pixket urbiltzea. Hartzen ari direla, hori da. Sartzen ari direla ez, berriro partiden, zerbait, beraiek.
Marra Eskaixean, plaza erdian. Eta berrogei oiz, Donestebe huts, eta berriro errepikatuko du. Marra eskasean. Marra hau gorriak, oiztarrak gaindikan edo azpitikan saiatu behar dire pasatzen, eta Donestebarrak hor beraiek kontrakoa. Hori gelditzen edo beraien bertze zona aldean bukatzen. Orduan, tantoa gorriak egiten badute joko izanengo litzake, Donestebarrak egiten badute 55. Ez dakit baino akaso Davide berriro saiatuko da bunbitearekin. Ea zer gertatzen. Partidaren historian normalean olako tanto guzti hauek Donestebek saketik atera ditu, baina arte. Hau da, Davidek manejatu ditu situazio hauek eta erdibidekoak ziren marra hauek Donestebek sakearekin berak irabazi izan ditu. Ikusiko dugu, aurten horrengo partidan zer gertatzen den. Ea. Ez da errex izanen, ea Davidek zer egiten duen, eta oiztarrek zera baki hartzen dute. Ja, jeitsi du. Aiba! Berrogei amabost. Zorion da multzen da, eta pilota, ez. Baina egia da pilota hori garbia zen, baina indar askorekin. Bai. Ni telebistan ikusten da, baina indar askoak hartzen dut ez da errexa, ez da batera errexa. Paretara. Kanpora. Berrogei hogeita hamar. Eta hemen zuk zenion bezala ze garrantzitsua da saiatu tanto honetan marra bat bilatu, ez tanto zuzena, ez utxe egin, ez? Erasoan galdutakoa diren horiek. Orduan 55 marratik hori 50. Bestaldera sakatu du, egotea, baina rebesez. Marra hori da. Marra terdien. Ia trabatu dire, batzutan hori gertatzen da, elkartzen gara. Elkartzen dira. Talde berako bi pilotari, bateko jokatzen du, bertzia ere sartzen da. Errebotea eskatu du. Hor ikusiko duena, errebotea eskatu duen, baina errebotea gero pelota pixka gainera joan zen, eta rebese sartu behar izan du, ondoan kortua zuen. Eta zorion azken momentuan kendu de, baina bueno. Normalen erraten da beti luzeak preferentzia duela, ez? Baina kasu honetan luzea rebese zegoen, bestea eskuinez. Eta eskatu arren. Etzaio gaizkiatu da. Gero. Haren aukera daukat Oizek 7-4 lortzeko. Hori da. 50-an dijozte, marra irabaziko balute 7-4, bestela berriz 2. 2 hori da, 50. Eta 2 jarrizkero, Donestebarren dako subidoia. Bai. Eta buen dako bajoia. Ikusiko dugu. Egia esan telebistaz ikuspuntu, ezagutzen ez ditugun ikuspuntu batzuk. Bai, harritu gaude, Bombitea, kanpora. Gaizki eman du botea. Bai. Eta kanpora 2, jaun Andreok. Buelta, joko honetan bertze voltereta bat izan. Hemen ere psikologikoki oiztarrentzat, erraten den bezala erdaraz, urrotza gainetik. Urrotza gainetik, 50 eta 3 aukera 7-4 lortzeko, A2. Ze pasatzen den, dudak, horre zalantzak. Kanpora bota duzuzenan sakea, orduan sakalariak ere. Hori ikusten dugu, hori da. Oizko plazaren beste berezitasuna, Donesteben txarra izan entzena. Pareta berdea ona da, eskupilotan bezala. Donesteben berriz, ezker pareta kanpora izaten da, kontxiratzen da, eta hori txarra izango litzake. Baina hemen pareta berdea ukitzen badu, tantoaren jokoa jarraitzen du. Nik uste Eloik nahi egin duela, pixkat hori bilatzen. Bai, 7 eta 2. Marra bat. Eta orain. Ona. Osongi Eloi. Eta jokin nik apostu egin beharko banu, 2 marra hauek Doneste alde ikustitut biak. Bai. Eta horako marrak partiduaren historian zehar, horko partiduaren historian zehar horako marra guztiak Davidek sake izan duenean beraien alder hori dira. Bai. Ez du faiorik egin. 50 egon dira joko honetan. Orduan ere galduko balute ere 7-4, presio psikologiko gutxi, oiztarrek badakite bat atera barutela bai edo bai, gero beste 2 marra egiten saiatzeko.
Eta gero, Davidek bere indarrakin zesakea egiten duen, baina bai, mina handia egiten ari da. Klabe izangoten alda, lehenbiziko marra hau. Oso importantea bai. Oso garrantzitsua. Ahi ba. Ikusten duzuen bezala, bi kuartoak bi eskinetan zauden eta Koteto erdian, eta Koteto erantzun bikaina eman dio Xubanek emandakoari, eta marra gainditu du. 40 marra bat oso aproposa Doneste barantzat, eta 15 hau Doneste beginez 8 jokotara hurbilduko litzake. Horre sakatuko da aurreraka, eta kuartoak hemen joanen direroi gorriak aurreraka, ea. Oso azkar dena. Pentsatzen genuen, Xuban saiatuko zela pilota altxatzen, ez du lortu altxatzen. Nahi izan duela. Ez du lortu, hori da, nahi izan du lortu. Eta gero piok jo duen honetan, dena azkar. Eta kuartoak aurreraka laizterka eta denborarik gabe erantzun alizateko, dena oso abiadura altuan. Eta Doneste barak 8 eta Davidek altxatu du berriro eskua. Honek ere du, pilota berria 8 jokoan. Ean zen motako pilota den. Kanpora. Ikusten ari gara. Psikologikoki Xuban ukituta dagoela orain. Bai. Eta ez da bat ere errexan koititikan boleaz sartuta pilota sartu alizatea ez da errexan. Indar honekin, azkartasun honekin. Herrian baitut espektatiba batzuk, oizek aspaldi ez duela txapeli lortzen. Eta ikusten zaio Davidi oso eroso sakatzen, oso sakatzen, hartu dio paretaren txokoa, bajatzen du, boleare bombiteren bat bota du, erdira, bai. Eroso, ez da erresa, eroso nagusi bezala ikusten zaio. Ez dituzte estutu ere inoz, ez dira egon egoera beti partidu alde izan dute, une oro. Baina gustora ikusten zaio. Eta behira, orai aldatzen berriro bizkot. Karo, eta gai, paretan kontra, paretan kontra Xubanek margena gabe kokatzeko ongi, besoa luzatu alizateko eta nahiko lan, pilota ukitzen, eta 2-15 bi marra izan daitezkenak direnak, Politiak Doneste barren alde, eta 0-0. Ez 0-5. Ikusten dudan ez hor, markagailuan. Donestebek 15 bat, kanpora bota dutela korresto bat, teiature. Tantora bota dute 15 bat teiatura bota du oizek. Eta orain oiz behartuta ia erabat bi marra egitera, gero badakite Donestebek errestoan eskasiaren inguruko marrak bilatuko dituela, marra horiek sakearekin irabazten dituztelako normalean. Inertzia zaian txartuta dago oiz eta hortik ateratzeko lanak. Oso bolita. Nere ustez... Haze marra irabazi duen Donestebek. Partiduaren argazkia izan daiteke hau, Bai. Zertaz, ikusi duzue bere grina edo bere pilotario dolori detela du Davide eta nola urreratu da tantoan eta nola bera sartu duen pilota hori eta 15 hori irabazi. Jarraitzen du aurreraka, jarraitzen du aurre pilotaren jokoa, nahiko lan erantzuteko Mikalena eta bera gero berriro erantzunta behiti eta barrura eta bai. David oso ongi. Ze nolako tantua egin duen. Haze marra irabazi duen Donestebek. Ze tantua, ze 15a, txalo beroak. Nola defendatu duten. Bat, bi, hiru, eta hor lurretik berriz. Hor ikusi da, ze talde orekatua den, ze regularra. Lurretik eraman duen, Eta talde bat, hori, ez dakit, non legoke gaurko partidan Donestebek ez dakit daukan zirrikituri bat. Zaila. Ez dakigun nondik eskoa sartu beharko litzaioken eta 40-0.
Eta ikusten duguna, oiztarrak ez daude partiduan hor, lasterka joaten malima ziren, da metro bat, 2 metro irabaziko zituztela, baina ja buruek kanpoan dute. Jarrera lehiatzeko jarrera hori, bai. Besoak beiti. Bai, burumakur. Eta eran dezakegu, lehenbizeko partidoko pilota erraten dena tenisean, kasu honetan bai edo bai tantoa izango da, marra jolastuko dute. Eta Donestebek aterako balu 15a, Donestebe izango zen 2026ko Laxoako txapelduna. Hori da, bai, Oizeko plazan. Hori da, gertatzen da batzutan etxean jokatzen duen taldea, batzutan erosoago dago, baina bertian ere besoa uzkurten zaizu. Orduan hori. Davidek, bombite bat? Ez, bombite bat. Eta partidua jaunak, eskua ematera lehenik, txalotuko dugu ikuskizuna, eta bai partidua Doneste barrak besarkatuz, oiztarrak elkarri animoak ematen, eta bai, partidua bat, eta laburpena titularra izango zen, Donestebek dena ongi, eta normalean pelotan eta Laxoan ekipo batek oso ongi jolasten duenean, besteak ez du bere maila ematen, baina ez du bere maila ematen ez duelako maila hori, baizik eta besteak ez du utzi. Hori da. Ez du utzi, nik ere oiztarren alde errango nuke, berek egin duten partidua, azkeneko jokoa igual kenduta ona izan, azkeneko jokoan ere bai hor tanto bat izan da oso borrokatu 3 aldiz bota dituzte lurreti, baina eske Donestebe dena atera zaio, ongi atera zaio saketik bikain ibili da, sartu bar izan duenean numeroa Kotetok bere lana xarmanki egin du, kuartoak oso fuerte, eta oiztarrak xuban egiarran sakean asmatzen zuenean igual mitxe baino min gutxiago egiten zuen, tanto klabe batzuetan pelota kanpora bota du, eta kuartoak normalean partidu azteagoenean dominatua, kuartoa dominatua dago bera, ez du lan errazik izaten. Hori da. Bai, hori da, laburpena da Donestebe eroso, David nagusi, Koteto laguntzen momentu puntualetan bikain, bi kuartoak, bi anaiak hor arresi bat altxatu dute, eta oso ongi defendatu dute, oso ongi jo dute, eta maila bikaina eman du Donestebe taldea mai orokorrean, Daviden jokaera edo jokaldiak indarra hori gaien duzu hori horretaz baliatuz, eta gero iztarrak ere, zut diozun bezala aldena egin dute, bai izan dela 8-3 horretan aukera bat ikus genezaken 8-4 bat laugarren joko horretan sartzeko, baina ez da batzutan ez da erreixa, finala da, beraien lehen finala, eta talde arras polite dute, eta izanen goituzte aukera gehiago finalak seguraski jolasteko, eta hemen ja musika jarri digute, eta bueno, hemen festak... Sare banakitara pixkat jokin eta jauzten dugu, bai, orai... Hor ikusten ditugu zorionak ematen inguruko jendea pelotariei, azkenean hau ere familia bat bezala definizakegu, Laxoako familia denak ezagunak dira, aurkariak izan arren, denak elkarrekin bazkari bat egin dugu gaur, orain ere bazkal ondo bat izango dugu. Hemen ikusten dugun aur txikinetatik hasita 80 urteko gizon zarren arte denak noizpaitere edo gehienak noizpaitere eskularroa jarri eta plazan egon garela. Hori da. Eta orduan badakigu ze zaila den askotan kanpotik ikusi ditugun hutsa hauek edo guk garatu ditugun hutsa hauek hor barruan zaudenean ez dira hutsak ere, pelota gainera tortzen zaizu, oso azkarra da, erraminta oso zaila da. Erraminta probatu ezkero denbora askorekin paletaren kontra ez da erreza ongi sartzea guantea eskuan, eta hola beste gisa zaila izaten da. Bai, eta gero, Laxoa zeniona, Laxoa da, gure inguruan eta gu bizitu duguna da belaunaldi pasatzen den kirola, askotan gure gurasoa, gure jolastu dire, gero gu, eta espero dugu gure seme-alabak ere horretan jarraitzea. Hor jarri duzu Jokin muga bat, igual beste helburu bat izan beharko zen, alabez osaturiko txapelketa bat, seme alabak eran duzu eta historian ez dugu hortikan izan alabik Laxoan jolasten erran nahi nuen ulertzeko.
Eta igual helburu bat izan barko litzake, beti gaur adibidez gure Baskarian izan dugun solasaldietako gai nagusia izan da Laxoaren etorkizuna eta Laxoaren etorkizuna bermatzeko aldaketa sartu beharko lirateken, eta nire antxe kontziente izan naiz, bakarrik pentsatu izan dugula gizonezkoen Laxoan, ez? Ginen ari pentsatzen inongo momentuan pausu hori eman litzatekeela, eta hemendik pues, gonbidapenik garbiena, esaten dugu inguruko pelotazale, emakume pelotazalei, plazara hurbiltzeko, Laxo alkartera hurbiltzeko, eta zergatik ez datorren urtean Laxoaren inguruko emakumezkoen partidu batzuk zergatik ez ditugu ikusiko. Gaur gonbidatu nahi genuen, gaur plazan Xubanen arreba dena usue, eta ni dakidala emakume bakarra nozbait ere txapel bat irabazi duena, gaztetan txapela irabazi zuen oizekin, bere anaiarekin. Baina gero garai baten eskupilotan gertatzen zen bezala, noiz eta handitzen diren, momentu baten geratzen dire lehiatzeko aukeri gabe, ez dagoelako lehiaketarik neskena. Eta agian... Jendeak Koteto horrekin argazkiak ateratzen, Koteto eskurra pilotari handiarekin, Donestekoa. Hor dago, hor aita bezala, bere semea. Hor Patxiku ikusten dugu ere bai, Patxiku zenbat txapel dituen, Patxiku Gamboa. Bi anaiak Gamboatarrak. Bi anaiak, beste bi anaiekin. Otxandorin anaiekin. Eta Luis Mia Pezetxea ondoan. Donestebeko beste mito bat. Donestebeko talde historikoan, bai. Hauek zenbat txapel irabazi dituzte, 13, 11, 12. Erranbarri izan dozenaka. Dozena bat bunpinenik esango nuke baiet. Urrezko garaia Doneste taldearen zat, bai. Talde bat, talde historikoa izan da Maria Azkurren, Zakalari, Peio. Azpimarratu igual agian jokin, bigarren urtean jarraian dela Oizek ekipo bat finalera ekarri duena. Iaz Oiza izan zen, aurten Oiz be, horako herri txiki batean, lau gazte finalean jolatzeko mailan egotea, azpimarratzekoa da, beraiek orain triste egongo diren arren, triste dauden arren normala den bezala, ez dute irabazi. Baina nik uste pixkat ozten diren aldera ikusiko dutela eremua garbiago eta bai, hori da, Oiztarren denon helburua txapela irabaztea da, baina finalera iristea ez da guti eta lehiatzea. Bai, azpimarratu behar dugu Oiztarrek semifinalaetan Arraiozekin bi partidu izan zituzten, bigarrena bikain parekatu zen eta gero hiruko prorroga edo enpate horretan gailendu ziren eta partidu hori ikaragarria izan zen. Orduan bai, une gozoa izan zen beraiendako, gaur berriro gazia, baina zukerran bezala talde gaztea, orekatuare, polita, eta txapela bat lortu dezaken talde bat zalantzikan gabe. Eta herri txikia dela, oso herri txikia dela, azkenean Donestebek peloteriak ateratzeko aukera gehiago ditu, herri handiagoa da, Irurita bera ere herri handiagoa da, Arraioz ere herri txiki bezala kontsiatu dezakegu, Arraioz ere bazuen tradizio, Oizek joan den urte arte bazituen urte asko finalean sartu gabe. Hori da. Eta egia da, bi urtetan bi final, bi ekipo desberdinekin, iaz 9 eta 6 Donestebeko ekipo oso handi baten kontra, San Miguelek txapelketa guztia dominatu zuen eta finalan aurre egin zieten Oiztarrek. Eta gaur egia da, partida azkar utzi dela eta Oiztarrek ez dutela utzi bere dizdira. Ez dute aukerik izan. Baina perspektibarekin begiratuta esan martzaiena da, ari direla gauzak ongi egiten, ekipo honek txapel asko irabazi zituela juveniletan. Bai, eta hor ere Donestebarrek Oiztarren alde erran behar duguna da, gaur Oiztarrak izan edo nor Donestebarren kontra jolastuz partidua arras zaila zela zergatikan, Donestebek bere maila eman du final egun batean. Hori zen ere izan dugun elkarrizketako bat eguerdien, hau da, ez da erresa final egun batean, zure maila ematea, eta lasaitasuna eta patxada, eta ikusi dugu ze intensitatea bat zen, bat ere tantoa protestatzen ziren momentu desatxe egin horietan. Hor egoera batzutan egia da, kanpotik orain dena zoriona eta irria da eta tal, baina gara momentu batzutan horre, marra ez marra, hor Donestebarrak ikusten zuten momentu horretan, igual xaxaria Oiztarra zela, ez dakiz zer. Esan dugu gauza hauek, gaur da agian, eta honekin jokin ados egongo da, gaur agian da
urteko partidori polemika gutxien ezaten duena, zaba, epaile asko daude. Bai, laguntzen du, ez da erresa, ez da erresa epaiaren lana egitea, Hau adibidez semifinal batean gaurko egoera igualean, Donestebe jokatuko zuen Oiztarren kontra, eta Xaxari Oiztarra izango zen, eta azken erabakia hartu beharko zuen Oizeko Xaxari horrek, eta nire Xaxari bezala ibienez, zure bai jokin, eta askotan herriko Xaxaria izatea zaila da, zeba, erabakiak nahiz zu ikusten duzun argi herriaren alde, badakizu dudako hoietan, jendeak bota baratzula aurpegire, herrian alde bota duzula, eta askotan igual errazago da herriaren kontrapitatzea. Horre erraten dut, bai, pasada izo bezala, ez ikusten alduzuen esku pilotan bi epaile daude, eta batek erten zaten, epailea erten zaten. Ez dakizu ze kaltea egin digu guri epaile bezala, frontoietan, pantalla paratu izana. Eta ez da erresa onerako hartu behar da erabaki bat azkarra zirte dozarte egin behar da ona txarra izan den, eta batzutan zalantzaz betea zaude, baina erabaki behar duzu. Eta, bueno, pentsatu behar du gehienetan asmatu behar du, ez da gehiago interpretatu beharrik. Eta hartzen zuen hori, errepikapen bakoitzean, karo, bere sufrimendua. Asmatu duzun. Asmatu duzun, eta luzatzen zen, eta hori erten zaten. Ez dakizu ze mina egin digun guri batez ere, partidua, kamara, pantalla, patzea, frontoia. Eta gero, lehenagoko bizitak idatuan nik errandut, Laxoaren gainbera joko ezuzteren aurrean etorri zela, prezizki horregatik, apostuetarako ziurtasun gehiago ematen dutelako joko ezuzenek, errazagoa da, noiz denona, noiz ez txarra. Hemen joko zuzenetan askotan gu ere gaur esatari bezala hanka sartu izanen dugu horretan, lehenengo botean, eta gero ikusten genuen Xaxariak erratzen zuelan 2 metro gibelagoa, bigarren botean. Zaila da, eta Xaxariak momentu baten erabaki behar du, aurkari, pelotariak inor baino gehiago daki eta pelotari batzuk laguntzen dute horretan, eta gaur ere ikusi da nola batean Eloi uste dut izan dela onartu duen, ez duela ukitu, ez dakiz da, baina pelotaria isirik geratzen balin bada, azken erabakia da Xaxariarena, Xaxaria herrikoa da, bueno, gaur pelota partidu hasieran esan du gertatzen altzirela olako gauzak, momentu batzuetan gertatu dira, esan behar dugu Laxoa ikusten ez duten ikusentzulei nahiko normala direla gauzak. Bai, gero, hori frontoian plazan, markatu frontoiaz plazan geratzen den gauza izaten da askotan, eta bai, tentsio momentua da, bihotza eta burua soberazkar joaten da, eta zu batzutan garbi ikusten duzu, bertzeak zalantzak ditu, eta epaileak ere ez bali madu azkar erantzuten, horrek ere batzutan ez du laguntzen. Baina, gauz puntualak izan dire, txikiak izan dire, eta hoixen. Gero ere, erran behar dugu, Laxoan, beti izan da pido edo eskatzearena. Hau da, nik pilota bat ikusten badute ez dela ona izan otal, nik eskatu dezaket epaiari pido. Erran dezaket txarra izan dela, beti edukazioz. Hau da, badaukera hori bertzen modalitatekin alderatuz. Eta gaur ez da kasi eskatu, egia da. Ez da, ez protestatu da. Protestatu da, erabakia. Bai, azkenean nolako hor barruan dagoenako dola izaten du bero, izaten ditu hor jartzen zaren arte ez dakizuz adrenalina nola dijoan, zeba pelota oso azkar etortzen zaizu edo zen despistetan, pelotatzo txar bat ikusi dugu gaur nola publikoan ez bereziki tokitxarrean zegoen persona bat, hor 6aren inguruan, pasatik kanpora, oso pelota gutxi joan dira horara, oso pelota gutxi joaten dira horara errestotik, eta bat engantzatu zaio Iztar bateri, eta nola jo dion izterrean, eta nola plaza segundo batean isildu egin den, ikusten genuelako minez, ikusten genuelako minez zegoela persona hori, eta nola mobila hautsi ote dion. Lehen itxoiten ari gera sari banaketa arte luzatuko dugu emanaldia, ez dakit. Hemen sari banaketa bukatzen denean. Sari banaketa bukatuta, hemen utziko dugu. Azkenean, pixka bat, babesleak eskertu beharko ditu ere babesleak, Goizeko Udala, Laxoa Elkartea, Marizkurrena, Laboral Kutxa, Oieri esker, Laxoa Elkarteak bere lana egiten du, Laxoa Elkartearen lana Laxoa ez galtzea da, Laxoa mantentzea, Laxoa ezagutaraztea, gaur ezagutarazteko egin duguna da bisitak idatu hasieran, jende gehiago ezagutu dezan jokoa moldea, eta, gero finala urtero txapelketa bat antolatzen da, Laxoakoa,
Gaztetxoen txapelketa bat ere bai, Pasakako txapelketa bat, eta pixkat beti galtzear dagoen jokamolde hau mantentzeko lanean ari dela elkartea, eta aurten ere txapelketan antolatu da, txapelak banatuko dira une batetik bertzera, baina honek ez du geldiunerik, jarraituko dute haurtxoen aurreta gazten txapelketan finala izango da, udazkenean eta neguan Pasaka txapelketa, eta alduen urtean berriz, helburua izango da, aber hoizek bi ekipo gutxienez ateratzen dituen, aber Donestebek aurten atera ditu uste dut hiru ekipo, aber beste urtenen batean Donestek 6 ere atera izan ditu, garai hobeagoetan, Iruritak ere 3 atera ditu, azken urteetan bat ateratzen du. Pixka bat urtero helburua hori izaten da, taldeak ateratzea, ekipoak ateratzea, eta orain guk esatariak ideki dugu, erderaz erraten den bezala, beste meloi berri bat, zergatik ez, nesken talde bat, zergatik ez da atera behar. Horixe. Eta gero hemendik ere ikuslei gonbidapena luzatu, urtero finala abuztuko lehen asteburuan izaten da, lehenbizko asteburu horretan finala izaten da, goizean, 3. eta 4. postua, laixoaren egun bat bezala da finala baino gehiago. Goizean 3. eta 4. postua izaten da, gero bazkari bat, eta finala baino lehen bisita gidatu bat egiten da azaltzeko zer den laixoa, zertan datza, nondik heldu den, ze araboak dauden. Eta gero finala. Orduan hemendik ere gonbidatu ikusleak zareten hoi, jakizue, hori, urtero izanen dela finala, eta gu hemenen gaudela, eta bisita gidatu horretara gonbidatuak izanen zatela. Den urtean bastanen tokatuko da finala, Arraio zen besatzen dut, Iruritan ezin delako jokatu. Hori da, nahiko genuke Iruritako hori da. Ordena izan da beti Irurita, Arraioz, Donestebe eta Oiz. Oizetikan Iruritara joan barko luke, Iruritan dago dago etxe batekin arazo bat plaza ondoan dagoena, eta arazo hori espada moldatzen, Arraiozen izan litzateke finala. Bai aurreratu digute, Baztango udaletikan eta gomar direla, eta solasean, eta etxe horren inguruan zer egin daitekeen, baina inguruan nahiko genuke alba da Irurita izatea. Ez bada Irurita, izango litzake Arraio zen. Eta gero, aurtengo berritasuna, telebista bidez, YouTube bidez ikusi ahal izan dela, niri hor ikusi ditugun imagen batzuk ikaragarri politak iruditu zaizkit, bai sakeko aldetik ematen zigutena kamerarekin, bai errebote aldetik ematen zigutena kamerarekin, bai oizeko gu gauden posada honetatik ikusten ziren tantoak, beste ikuspuntu dut desberdin bat, eta gonbidapena ere gaur finalean ikusi dutenak partidua aurrez aurre behan, bagian gaur etxera etortzen direnean aukera izanen dute partida hau berriro ikusteko YouTube bidez, eta tanto... Eta erran nahi dut, ere gehitu nahi dizut, begira, horrak jolasten edela joan zepo egita. Gehitu nahi dutena da, retransmisioari esker, jokaldien errepikapenak ikusi ahal izan ditugu, eta abiaduran ere geldoan bezala. Bai, izan dira gauza batzu... Ez gaudela oituretuek, bai. Ikaragarria izan da kalitatea, bai, planoak ere, bai, ikuspegi ezberdinetatik kamarak, bai, maila, bai... Igual txarrena, esatariak igual txarrena jokin, bai, hor sumatu da gure profesionaltasun ez hori, batzutan tanto da, zebe gertatu baino lehen ematen genuela gure iritzia, edo orkoak egiten genitu, ikuslea gara. Ikusle gara. Bai, ikusleak garen ezkero saiatu gara aliketan neutroenak izaten, baina egia da nahi gabe. Nik egiarra marratzu jokin erik bertintzitzaidan zinak irabazten zuen. Partidu erditik antzinean nahi nuena zen, oiz pixkat partidan sartzea, ez? Eta igual, oiztarre kanpora botatzen zutenan, eskabatzen zaizun, nahi bat, tiburtzi hori utziko dugu. Bai. Eta... Baina, oso eroso, gorkazurekin lanean. Tiburtzio hori orkezken egin barru.
Bai, uste genuen hasi bartzula sari banaketa, baina ez dakite... Altabosta jarri nahi dute... Hor ere, Dani Carballo dago, arkitektua, plazetan espertoa, asko dakien bat, pelota zale amorratua. Hemen dikan erramar duguna, nik ez dakite, nik gaur egon... Gaixo maitalet eta, defendatzaile batako bat, sutsua. Hor, azkenean asko pasatzen zaigu, bueno, azkeneko alegatoa gerorak utziko dut. Ikusten dugu, oizko posada dut taberna lanean dagoela, buru belarri. Gaur da besta egun bat, irabazi do galdu, laixoa da irabazi da. Hor ikusten dugu Nafarroako Pelota Federazioko lehendakaria, Oizeko alkatea, Baztango kiroltzi negotzia eta Laboral Kutxako arduraduna, Laboral Kutxako Donestebeko bulegoa. Gipuzkoako Euskal Pelotako Federazioko lehendakaria ikusi dut hortikan, Iñaki Lizaso barkatu, Iñaki Lizaso hor ikusi dut. Baita? Horre, bai. Hor, 3 pelotari atera dira, laugarrenaren zain daude, laugarrenak ez du atran nahi, edo ez dakit... Tabernara bidei dire. Ez da diba, suplentea dela, beste joan delako, ez du atera, bueno, lako gauzak ere pasatzen dira. Note dagoen. Gorkak erabaki du berak pelotari bezala jartzea. Zerura begira pilotaria. Konten, oiztarra konten, etxean hirugarren postu bat izatea, bai, polita. Bai. Hauek iaz finala jolastu zute. Ikerri, bai, irrifarrez. Irrifarre, xabala, Hauek ere... Bai, burumakur, orantxe ez daude irri egiteko. Ez da erreixa, serioak. Baina berdina erraten dute, arro egon marko lirateke egindako txapelketarekin, ikusteko ekipo polita da, partiduak ongi atatzen zezkionean lauak oso ongi jolastu duten. Ikuste plaza guztietan, hauek ere Donestein ikusi ditutnik eta oso ekipo osoa da. Bueno, gaur ez dute bere maila eman, baina besteak oso maila ona eman dutelako, nik hori azpimarratu nahiko nuke ere bai, ez dela izan ere beraiek. Ezin izan dutela, hola, irrifarre bat, hoxe, polite da. Atentzen da, gero, Hor. Zeran nik horri igual Xuan ikusten zaio pixkatez burumakurren berak eraman du partiduaren pisua, baina, bueno. Hori da, arduraren arabera, burua oraindik dauka partiduan zer egin nezakeen, edo zer. Hori da, hemen txapeldunak. Eta txapeldunak. Iaz, uste dut ekipo hau etzela semifinaletan sartu. Eta aurten gaze saltoa, hor David sakalari bezala, lehenago sakalaria eloi zen, hor aldaketa eman zen. Koteto jarri dute. Taldea oso orekatua, Koteto jarri dute numero bezala, Koteto bere maila eman du. Gero kuartoetan bezala. Azkenean numero bat jartzen duzunean kuarto da pilotaria dena eta zaulia dena. Numero bezala zaildua dagoen batek, kuartuakin badakin non jarri, badakin noiz eraman, oso partidu hona egin dute. Eta txapeldunak. Txapela kokatzen buruan. Andrea Luzarretak ere nahiko la. Bea ze irrifarrak, goza. Eta ongi merezitako txapela, Azken argaztia pelotari guztiekin. De seguido luego. Zare banaketa eta gero luntxi bat egongo da denendako. Eta horre izango da igual esatari hauen punto eta finala tortilla gozetan gauderako.
hori Bai, guztia. itzaki bat bestan jarraitzeko, laixoaren familiak hartzeko, zerbait jan eta musika pixkoteri izanen da, zerbait gehiago luzatzeko eguna. Errutbiko 3. denbora arraten dena jokin, pixket. Errutbiko kontzeptu hori, bai. Zer hau txarraz guk orain. Nik uste dut orain guk tregua pixkot izango dugula esateriok jendeak gure emanaldia entzuten duen arte. Etorriko zaizkigu, igual, ordainak, ordain eskaerak. Esan bali madugu zerbait ere, pixkat, azimarratu nahiko nuke, zerbait ere erran bali madugu ez dela animo txarrez izan, eta espero dugu inork ez gaizki hartzea, ez da... Alik dauekin saiatu gara egiten. Batzutan erramaritu zu momentu, beroan erramari dira gauza batzuk, nien ez kostiente gauza batzuen zesan duan ere, baina agian horrein ninduko nuen, eta hori gertatu izan balima da, gure azkeneko asmoa zen gaurko protagonistak pilotariak mintzea, eta espero dut. Lagundu izana. Hori da, lagundu izana. Gugara bide lagunak. Eta jendeak ere ulertu dezala, egin ditugun komentario negatibo horiek igual egin izan ditugunak, izan dela pixkat kontatzen ari ginelako, baina ez inolaz ere beraien lana gutxietxin nahian, alderantziz ikusten dugu beraien lana hor ibilia garelako bai jokinetan pelotan, laxoan, eta badakigulako zaidan. Argazkia bilatzen ari dira kotetorekin. Aita semeak atera dut argazkia, eta ja ekipo osoak. Bueno, eta agurtzen hasiko gara orduan, errandugun bezala, eskerrik asko partidua entzun duzuen guztiei, eskerrik asko kamarak unara ekartzarekin, beste ikuspuntu bat izan dugu, inoiz izan ez duguna, oso gustora ibili gara komentatzen, beste ikuspuntu batzuk ikusten, eta helduen urtean, hau errepikatzeko gogoz gelditu gara, ni benpine maiokin. Bai, ni gustora egon naiz egia da, akaso pixkotu uzkurte hasi gara, baina gero eta gustorago, erosoago, eta hoxe. Orduen. Adigute, gupres. Arrasoki. Bueno, ikusentzule eskerrik asko, baina arte gurekin egotagatik eta beste bat arte. Bai, hori da, zarka bat.